Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri. Aldiro entzuten dugu Gipuzkoako merkataritza ganberari buruz hizketan edo entzuten eta irakurtzen ditugu ari buruzko albisteak. Duela gutxi izan da azkena banatu berri bituen sarien harira. Baina badakigu zer den merkataritza ganbera, nortzuk osatzen duten, nola funtzionatzen duen. Horretarako aukera eskainiko digu gaur berbagai saioak. Gipuzkoako merkataritza ganberako presidente Mauri Arregi izango dugu solaskide. 2022ko azarotik du kargu hori Bergarakoak, baina urteak daramatza erakundeari lotuta. Adegiko kontseilu errektoreko bokala izandakoa ere bada, eta baita askongi Gipuzkoako eraikitzaileen elkarteko zuzendaritzan parte hartutakoa ere. Izan ere, Bergarako Maurizio Arregi eraikuntza enpresako familiatik dator, eta duela 30 urte inguru Donostian sortutako Grupo Hormak enpresaren sortzaileetako bat izan zen. Eraikuntza eta higiezinen sustapenean aritzen da talde hori. Ganberako presidente moduan etorri da bisitan gaur. Mauri Arregi, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko, plazer bat. Jende askok ez du oso argi izango eta kokatzeko, lehenengo eta behin. Nola azalduko zenuke zer den Gipuzkoako merkataritza ganbera? Gipuzkoako ganbera da Gipuzkoaren ekonomiaren eta Gipuzkoaren enpresen alde lan egiten duen erakunde bat. Irabazi asmo gabeko erakundea gara eta gure lana batipat da Gipuzkoaren alde, Gipuzkoaren ekonomiaren alde lan egitea, Gipuzkoaren enpresen alde lan egitea, horiek garatzeko, zeren eta horrek Gipuzkoara ongizatea, oparotasuna eta enplegua ekarriko du. Hori da, alde batetik Gipuzkoako ganberan egiten duguna. Bestalde, egiten duguna da, zerbitzuak zerbitzua prestatzen dizkiegu Gipuzkoako enpresei, aholkularitza, formakuntza, nazioartekotzean laguntzen diegu, eta baita ere, beraien ordezkari gara, enpresen ordezkari gara eta beraien interesak sustatu eta defendatzen ditugu, erakundeen aurrean batez ere. Eta nortzuk osatzen dute ganbera eta zein da bere funtzionamendua? Ganbera osatzen dute Gipuzkoan jarduera ekonomiko bat daukaten pertsona fisiko eta juridiko guztiek. Hori askok ez dakite, askok enpresa bat bizitatzera juten garenean, enpresa txikiak da batez ere, galdetzen digute izu, eta zer egin behar dugu ganberako bazkide izateko. Ezer, bazerate. Enpresa guztiek, pertsona fisiko guztiek, nahiz eta jardura txikitxo bat izan, hau da denda bat, hau da farmazi bat, hau da taberna bat, hau da enpresa handiena, denak dira Gipuzkoako ganberaren parte. Beraiek osatzen dute Gipuzkoako ganbera. Baina ezagutza falta badago. Badago, bai. Hala da. Eta zein esango zenuke dela enpresa txiki batek ganberan aurki dezakeen baliorik handiena? Aholkularitza. Edozein arlotan aholkularitza batez ere. Zer behar duen, zer erronka dituen enpresa horrek momentu hortan, izan leike jasangarritasunean hastean, digitalizazioan hastean, hori merkatari asko gertatu izan zaie, adimen artifizialean, orain denok gaudea adimen artifizialei buruz hitz egiten, eta jendeak ez dakizta nola hasi, ez? Enpresa hondiek noski dakitela, ez? Eta badituzte beraien rekurtsoak, baina 3-4-5 pertsonako enpresatxo batek nola hariko du adimen artifizialea bere enpresan integratzen gauza guztietako guk laguntza eskaintzen dugu. Baita ere prestakuntzarako, ez? Hobetzen juteko, eta enpresa txikiei, bi pertsonako denda batek behar du askotan prestakuntza denda hobeto kudeatzeko, edo bezeroari hobeto atenditzeko, edo denda digitalizatzeko, gauza guzti horietan guk laguntzen diegu. Nazioartekotzean, horre oso indartsua gara adibidez, enpresa txikiak nola, badaude enpresak produktua daukatela, eta pentsatzen dutela, edo susmatzen dutela, produktu hori Frantzian, Alemanian, Italian, edo Japonen saldu leikela, baina ez dute nola hasi. Zer ingo dut nik nola hasiko naiz? Etorri ganberara. Eta ganberan aholkularitza hori emango dizuegu.
Aitortzak ere egiten dituzue, berriki egin duzu hain zuzen ere, Gipuzkoako merkataritza sarien banaketa, Debagoienetik esate baterako, mendiko oinetakoen salmentan eta horien konponketan aritzen den Arrasateko Raos denda izan da saritua. Eta ekitaldi horretan, nabarmendu zenuen, lurralde baten lehiakortasuna ez dela bakarrik neurtzen enpresa handien edo datu ekonomikoen arabera. Horren eta zeren gehiago arabera neurtzen da? Bueno, jake merkatariei buruz hitz egiten ari garen, merkataritza oso garrantzitsua da, gure ekonomiarentzat, ez? Alde batetik, enplegu aldetik, milaka enplegu sortzen ditu eta mantentzen ditu, eta horrez gain, jardura ekonomikoarez gain, merkatariak esaten genduen bezala, kaleak poztzen ditu, bizitza ematen die gure kaleei, nortasuna ematen dio merkataritzak gure herriei, eta gure komunitatea baita ere kohesionatu egiten du, beraz. Merkataritzaren garrantzia izugarrizkoa da, eta nik uste denok egin behar degula alegina hori mantentzeko, eta norberak bere ekarpen txikia egitera, bere auzoguneko, bere herriko dendatxoari. Eta kontzientzia, falta zaigu akaso? Eta kontzientzia falta zaigu, bai. Ze gaur egun, merkataritza eraldaketa prozesu izugarrian dago, denok dakigu zer dan, online salmenta eta dana, eta askotan erosoago izaten da, hartu telefonoa, mobi hartu, eta etxetik edo zintokitatik erosketa bat egin, beko dendatxora jun eta han erosi beharrian. Eta kontzientzia hori beharrezkoa da bai. Saritzea, errekonozitzea bada, ez da, merkataritza laguntzeko modu bat, baina zuek laguntzi hori nola ulertzen duzue? Guk laguntza batetik da, hori, rekonozimiento horiek ematen, hori laguntza hor gertu egotea, merkataritzaren gertu egote alde batetik, baina bestalde beraien lehiakurtasunari laguntzen dizkiegu, merkatari laguntzen diegu, beraien dendak, negozioak suspertzen, egokitzen gaurko egonaldiari eta gero eta lehiakorragoak izaten. Nola? Aholkularitza emanez, bai denda kudeaketan, ekonomi kudeaketan, askok ez dakite, nola kudeatu negozio txiki bada, denda bat azken finean, digitalizazioan, online salmentetan, jasangarritasunean, guzti horietan laguntzen digu. Horretako programak daude, eta guk egiten digu, guk bide lagun egiten dugu dendariekin, programa horietan aurrera jarraitzeko, beraien dendak eta negozioak gero eta hobeak eta lehiakorragoak izan daitezen. Egin dezagun hastapenetara, Mauri, Gipuzkoako Merkataritza Ganbera, 19. mendiaren amaieran sortu zen, industrializazioaren testu inguruan. Zeintzu ziren orduko beharrak eta nola joan da aldatzen bere funtzioa gaur egunera arte? Hala da, 19. mende bukaeran sortu zuten ordungo merkatariek eta ordungo enpresariek sortu zuten, beraiek sortu zuten Ganbera. Horregatik izaten dut, orain ere, Ganberako kideak dira merkatari eta enpresari guztiak, eta orduan ere, hala ziren, ordungo beharrak beste batzuk ziren, noski, baina batez ere, babes bila eta ordezkaritza baten bila zebiltzen orduan. Gaur egun, hainbeste denbora pasa ondoren, gauzak asko aldatu dira, mundu asko aldatu da, eta testuingurua asko aldatu da, baina gaur egungo Ganberaren funtzioa ere berdina da. Enpresen eta merkatarien alboan egon, gertu egon, beraien helburuak lortzen. Helburuak lortzen eta ordezkatu, eta beraien interesak defendatu, erakundeen aurrean eta beste eragileen aurrean. Erronkak noski desberdinak dira. Orain dela 2 mende edo orain erronkak desberdinak dira. Gaur egungo erronkak, dena dakigu jasangarritasuna, digitalizazioa, adimen artifiziala, pertsonak erakartzea, hori dira gaurko erronkak, eta gu hor gaude, alboan, momenturo dauden erronkak gainditzeko, enpresei eta merkatariei laguntzeko prest. Eta zenion moduan, eurek ez dute ezertxo ere egin beharrik, zuen zerbitzuen hartzaile izateko. Euren izaerak zuzenean egiten di ez da, zerbitzu horien onuradun. Hala da, etor daitezela Ganberara eta esplikatuko diegu. Gainera, zerbitzu asko doain dira. Zuk guk kudeatzen ditugu askotan, erakundeen programa batzuk, eta guk ditugu diru funtsa batzuk, horiek
gure enpresen eta merkatarien arte pixkat zabaltzeko, programa hauen bidez. Beraz, etorri daitezela, galdetu dezatela eta ziur nago lagunduko diegula. Hori da gure azken fina eta horrek mugitzen gaitu eta horretik nago ni Gipuzkoako ganberan. Aipatu duzu, garaiak aldatu egin dira, erronkak ere bai, testuingurua bera ere bai. Gaur egun egia da, ziurgabetasun handiko garaiak bizi ditugula, arantzelak lehenengo, petrolioaren prezioaren igoera, gerrak. Nola ari da eragiten hori guztia Gipuzkoan, Gipuzkoako ekonomian? Hala da, bai, ziurgabetasun testuinguru nagusia da, eta gainera ziurgabetasun testuinguru hau ez da provisionala, nik uste dut betirako etorri dela, eta noski bere eragina duela, esan dituzun, aipatu dituzun guztioak, energien kostuak, arantzelak, munduan dauden herri bitarteko gatazkak, horiek eraginak dituzte eta ondorioak dituzte ekonomia guztian eta baita ere Gipuzkoako ekonomian noski. Orduan, gure enpresek, hemengo enpresek ezin dituzte faktore haiek kontrolatu, ezin dituzte arantzela kontrolatu, ezin dituzte petrolearen prezioa kontrolatu, baina bai kontrolatu behar dute, saiatu behar dira kontrolatzen nola erantzun faktore aldakor guzti horiei. Hori da egin behar deguna. Norberak, bakoitzak, bere enpresa gertatu faktore horiei aurre egiteko. Orduan, ze behar dugu malgutasuna, erantzun azkarrak emateko gertu egon, dibertsifikatu, gure bai produktu aldetik, bai sektore aldetik, bai merkatu aldetik, pertsonak erakarri, pertsona honak erakarri, ze pertsonak dira azken finean enpresetako zutoiak edo oinarriak, nazioarteko txea pixkate zabaldu, hori da egin behar duten enpresak prest egon guzti horretarako. Eta gu ganbera bezala, beraien alboan gaude betik, erronka guzti horiei aurre egiteko laguntzeko prest. Txinarekiko kezka ere areagotu eginda, geroz eta maila teknologiko hobea dutelako. Automobilgintza eta horri lotutako sektoriak dira, horren eragina gehien pairatzen ari direnak, ala Txinarekiko kezka ebatzen ari da beste sektore batzuetara ere. Badago, beste sektore batzuetan ere kezkatzeko arrazoirik? Txina egia da, gaur egungo konpetitzei oso indartsu bat dala mundu mailan ja, Oain dela urte batzuk, oain dela gutxi izan dezakegu Txinak kostu aldetik bakarrik lehiatzen zuen. Baina gaur egun ja horrez aparte produktu aldetik, produktu kalitate aldetik, ezautza aldetik eta teknologia aldetik ere lehiatzen du, beraz lehiakor gogorra da edo zinentzat eta baita ere gure enpresentzat. Beraz badago keska. Automogintzan makina erraminta munduan ere badago keska. Eta horren aurrean gertatu egin behar gara, horri aurre egiteko ere gertatu egin behar gara. Hemengo enpresek kostu mailan ezin dugu txinatarrekin lehiatu, konpetitu, beraz guk ezagutzan, berrikuntzan, zerbitzuan jarraitu behar dugu lan egiten. Horrez aparte, enpresak esaten digutena betik, eta guk horrela helarazten diegu erakundei, nahi dutena dela txinatarrek baldintza berdinetan lehiatzea hemen. Askotan beste baldintza batzukin lehiatzen dute edo beste baldintza batzukin sartzen dituzte beraien produktuak ona. Beraz, guk deialdia egiten dugu Europari batez ere eta gainontzeko erakundei baita ere pixkat araudia gertatu esaten gure Europa defendatzeko pixkat kompetentzia horren aurrean. Eta gero, horrez aparte eta bukatzeko, pixkat errealistak izan behar gara baita ere bestalde, Eta txinatarrak ja hemen daude. Europan daude ja, Espainian daude, Nafarroan daude, Aragonen daude, Galizian daude, Valentzian daude, Zaragozan daude, albuan ditugu ja, beraien plantak eraikitzan, beraien produktuak, automogintzan batez ere ekoizteko, Hori hala da, eta orduan nik uste ja, lehiatuz gain pentsatu behar duguna da, ea beraiekin elkarlanean aritzeko aukera daukagun. Proiektu berriak eta aukera berriak gure ekonomiarentzat sortzeko.
Eta horren guztiaren aurrean, zeintzu esango zenuke direla gure lurraldearen indarguneak eta ahuleziak? Bueno, gure lurraldearen indarkeriak batez ere oso lurralde industriala gara, berrikuntzailea, esportatzaileak, horrek esan nahi du lehiakorrak garela, gure barne produktu gordinaren ehuneko 30% esportatzen dugu, beste herrialde batzutara saltzen dugu, horrek esan nahi du gauzak ondo egiten ditugula. Pertsona profesionalak ditugu, eta nik esango nuke baita ere ekosistema, batez ere zientzia, ezagutza eta prestakuntza ekosistema sendoak ditugula. Eta horiek indarkerien ikustet garrantzitsua direla gure lurraldearentzat. Non hobetu dezakegun? Gure orografia dela eta adibidez oso lur gutxi daukagu, lur zoro gutxi daukagu, industria berriak, fabrika berriak, hemen implantatzeko, honea erakartzeko horiek dira, ditugun arazo estrukturalak, zailak direnak, konpontzen zailak direnak. Beste arazo garrantzitsua daukaguna da, pertsonak erakartzeko, baditu proiektua nik uste pertsonak erakartzeko, enpresa proiektua baditu, baina etxebizitza falta daukagu. Hori da, daukagun arazo bat. Eta bestalde, lan baldintza munduan eta absentismoa eta pixkat zaintzeko kontuak dira. Hain justu ere adegik dio, enpresak azken 5 urteetako egoerarik zailenean daudela, eta industria bela kolperik handiena jasotzen ari dena. Egoeraz jabetzeko eta erakunde enpresa eta eragile sozialen arteko elkarlana sustatzeko dei egin du. Bat zatozte? Ikusten duzue horren premia, ikusten duzue azken 5 urteetako egoera zailena bizitzen ari garela? Gaur egungo Gipuzkoako egoera ez da txarra. Ez da txarra, datuak hor daude, datu mata relato esaten dute askotan, erderaz esaten da. Datuak hor dauzkagu, enplegua tope-topean gaude, rekorretan gaude, inbertsioak ere iaz gora egin zuten, enpresen salmentak, enpresen esportazioak, ogasunaren rekaudazioa topetan dago, esan horiek dira, nitzat datu garrantzitsuak adierazten dutenak, Gipuzkoako ekonomia gaur egun ondo dagoela. Eta iaz ere ondo egon zen. Hori izan da, egia da, denok daukagula keska, etorkizunean ze gertatuko den, Nik esaten dut, gaur ondo gaudela, iraganean norbaitek pentsatu zuelako Gipuzkoa nolako izango zen 2025-2026 urtean, Eta gauzak egin zituzten, erabakiak hartu zituzten, planifikatu zuten, eta gaur hemen gaude. Gure gaurko erantzunkizuna, erakundeetan gauden pertsonen erantzunkizuna da, hemendik 10-20 urteko etorkizun hori prestatzea. Eta hor noski, adi egon behar gara, eta Gipuzkoaren lehiakortasuna, bai pertsonena, bai enpresena, eta bai lurraldearena sustatu behar dugu. Denon artean, noski da. Holako erronka garrantzitsu bat, elkarlanean eragile guztien artean egiten badugu, bai pribatuak, bai publikoak, bai enpresak, bai eragile sozialak, zenbat eta hobe, noski. Aipatu duzu, iazko urtea ona izan zela, momentuan ondo gaudela, eusten diozue, 2% hazkunde aurre ikuspenari? Hori da gaur egun daukagun aurkezpena, ekainean gaude, eta ia urte erdia jun zaigu, hau bizkordi joa. Gaur egun dauzkagun datuak, 5 hilabete haueko datuak onak dira. Berriro ere datu onak dira, enplegu aldetik, salmenta aldetik, esportazio aldetik, zertxoait jitsi dira, esportazioak adibidez 0,6 jitsi dira, baina karo, rekorretik gatoz, rekor historiko batetik gatoz, gaurko argazkian ikusteet ona dala. Argi daukago baita ere, munduan dagoen ezegonkortasun egoera, ziurgabetasun egoerak eta dauden gatazka
guztiek eragina izan dezaketela, eta eragina izango dute. Hori eragin hori guk ezin dugu neurtu. Ez da guk, ez da inork, uste dut. Beraz, adi gaude, zuhurtziaz, eta nik uste dut horrela pixkat aurre egin behar diogula etorkizunari, alde batetik zuhurtziaz, eta beste alde, konfidantzakin. Orain arte izan ditugun erronkak eta egoera gogorrak ere gainditu ditugu. Gipuzkoako enpresek, Gipuzkoako ekonomiak, Gipuzkoako lurraldeak badu gaitasuna egoera okerrei buelta emateko. Eta guk benetan konfiantza osoa daukagu, elkarlanean, oraingo hau ere gaindituko dugula. Dibertsifikazioari egin diozu lehen referentzia, zentzu horretan zein produktutan, zein sektoretan, zein herrialdetan ikusten dituzue aukera gehien, non egon daiteke hazkunderako aukera? Bai, alde batetik dago produktu mundu hori, eta beste aldetik ze herrialde, ez? Produktu aldetik, orain defentsa mundua, hor dago lan asko, aeroespazial mundu hori hor ere lan asko dago, eta hor badaude Gipuzkoako hainbat enpresa, metalurgia munduan eta ibili direnak, pixkat beraien produkzioak eta eraldatzen ari direla sektore, arlo hoietara egokitzeko. Bai? Orduan, hor aukera garrantzitsua dago, eta esan dudan bezala, Gipuzkoako enpresek nahiko bizkor moldatzen dira, nahiko bizkor egokitzen dira, ez? Egoera berriei, eta hor ere egokitzen ari direla ikusten dugu. Beraz, hor dago nik uste dut, produktu aldetik daude sektore pare bat ondo funtzionatzen dutenak. Eraikuntza ondo dabil baita ere, zerbitzuak ondo dabiz baita ere. Merkatu aldetik, egia esan Gipuzkoako esportazioak gero eta dibertsifikatuagoak dira, oraindik ere gure gehienak, esportazioen 75% Europara dijoaz, baina ja orain da urte batzutatik baita ere hasi gara esportazioak salmentak zuzentzen bai Ameriketara, Estatu Batuak eta Latinoamerikara, eta Asiara batez ere. Eta hor mundua handia da. Eta munduak aurrera jarraituko du. Esan dugu, Gipuzkoako ekonomia gure aurreikuspena da 2% edo hasiko dela, baina mundua 3,5 edo hasiko da, beraz, badaude aukerak, eta gure enpresa badute gaitasuna mundura begiratzeko, munduran kokatzeko bere salmentak, eta gu noski ganbera bezala hor gaude, beraien albuan lan hortan bide lagun bezala egiteko. Eraikuntza eta egiezinen mundutik zatozela kontuan izanik, zeuk esan duzu ezta, enpresek zailtasunak dituzte talentua erakartzeko, eta horretan etxebizitzen prezioak ez du laguntzen. Zaildu egiten du ezta, profesional kualifikatuak gurera erakartzea. Zergatik uste duzu iritsi garela egungo egoerara Gipuzkoan? Etxebizitzaren arazo konplexua da. Aspaldianik daukagu arazo hau, ez? Mundu hontan gabiltzanok aspaldianik dakigu etxebizitza eskaintza beti murriztua eta motza dela. Herrialdeak, lurraldeak dituen beharrei aurre egiteko, ez? Askotan memoria azten dugu, baina ni gogoratzen naiz, honetaz 2006an eta gaur egungo lei del suelo aprobatu zenean eta tramitatu zenean ja debate hau ere bageneukala guk, sektoreko jendeak. Eta egia esan, azkenengo urteotan ez dira etxebizitza asko egin Gipuzkoako lurraldean, beste batzutan ez da. Eta bizitzeko familien eta bizitzeko modua aldatu egin da. Lehen etxe batean, 5 pertsona bizi ginean, 4 pertsona, 6 pertsona. Orain hori kopuru hori 2,3 edo jaitsi da, beraz, naiz eta demografia ez hasi, etxebizitza gehiago behar dira, alde batetik. Gero, immigrazioa ere badaukagu, beste alde, ez? Eta horiek ere etxebizitzak behar dituzte, eta ez dago nahiko etxebizitza. Problema konplexua da esan dudan bezala, eta konponbidea ere konplexua izango da, ez? Izango da, ekuazio bat, variable asko behar ditunak, ez? Ni ez naiz gai esateko zein dan etxebizitzako arazoa konpontzeko formula magiko hori. Badude hainbat kontu bat, eskaintza
haunditzea noski. Beste bat, arautegia murriztzea eta simplifikatzea, ez? Hirigintza munduan adibidez daukagun burokrazia maila da jasanezina, ez? Bestalde, kostuak jaisten saiatu behar gara. Nola jaitsi kostuak? Ez da lan erresa, daukagun egoerarekin. Hainbat faktore behar dira, etxebizitzaren arazoa gainditzeko eta konpontzeko, eta horretan daude erakundeak, eta konfiantza eman beharko diegu. Eta hori guztiak esan da, ze mugimendu, aurre ikusten duzue, epe motz ertainerako? Zer mugimendu? Pixka bat, etxebizitzen eraikuntzari dagokionean Gipuzkoan. Badaude hainbat ekintza, ez? Egon da, Eusko Jaurlaritzatik egon da lege aldaketa txikitxo bat, ez? Aprobatu una ley de medidas urgentes sobre vivienda, nik uste horrek bere ekarpena egingo diola, ez? Etxebizitza eskaintza haunditze horri eta tramitazioak eta pixkat agilizatzeari, eta kontzientzia badago, argi dago, ez? Egunero gaude denok etxebizitzai buruz hitz egiten, batez ere gure ordezkariak, eta konfiatzen dugu Eusko Jaurlaritzak eta udaletxeak eta jarriko dituzte dauden lur zoruak martxan, behar diran etxebizitzak, mota guztitakoak egiteko, bai sozialak, bai tasatuak eta bai libreak, denak behar dira. Azken minutuetan, sartu gara ia, baina galdetu nahi nizun turismoari buruz ere. Aipatzeko abelako lurraldeko ekonomian hartzen ari den pixua. Iaz, barne produktu gordinaren 8,7 izan zen. Lehen da beziko 6 hilabetekoa amaitzetik gertu gaude, zer moduzkoa izan da orain artekoa eta zer espero duzue batozen hilabeteetarako, batez ere, gero eta gertuago dugun udarako. Turismoa esan dezun bezala oso jardualdi garrantzitsua da Gipuzkoako ekonomiarentzat. Milaka enplegu sortzen ditu, bai zuzenak, bai ez zuzenak, ez? Zergakoak. Zerbitzutan, ostalaritzan, garraiotan, eta beraz, zaindu egin behar dugu eta sustatu egin behar dugu. Hori bai, hau esan da, ez dugu nahi edozein motatako turismoa. Nahi dugu turismo bat, lurraldeari ekarpen on bat egiten dion turismo bat behar dugu. Nahi dugu turismo bat, gure bizimodua, gure herritarren bizimodua eta bizikidetza bermatu eta respetatzen duena. Beraz, uste kontua ez dela, zenbat turista dauden, gehiago nahi ditugun, ala gutxiago nahi ditugun, baizik eta ze kalitatezko turismoa nahi dugun. Gu horretan lantzen ari gara. Turismoa defendatzen dugu, turismoa sustatu behar dugu, ze jarduera ekonomiko garrantzitsua da, baina zaindu behar dugu ze turismo mota nahi dugun. Hau esan da, datuak orain artean onak izan dira, hor ere errekorretan gatoz, aurten badirudi turismoak zertxo bait bera egin dula, baina ikusi behar dugu, ze uda orain hasten da. Ekaina orain hasten da, ikusi beharko dugu hemendik azarora nola dijoan. Motxean, zu Bergararra izanik, ze paper jokatzen dute Bergarak eta Debagoienak Gipuzkoako ekonomian? Bergara eta Debagoiena oso eskualde garrantzitsua dira Gipuzkoako ekonomiarentzat, ekonomikoki hitz egiten, eta ekarpen handia egiten diote benetan Gipuzkoako ekonomiari, eta Gipuzkoako lurrealdeari. Enpresa oso famatuak ditugu hemen, industria sendoa, industria tradizioa sendoa hor jarraitzen du, eta aspaldidanik hemen gatoz bai prestakuntza, bai berrikuntza, eta bai formazio munduai buruz apostu importante garrantzitsu bat egiten, eta horrek bere etekinak ditu. Eta gaur egunik esango nuke, Debagoiena dela Gipuzkoako lurralde, eskualde lehiakorrena, zentzu hortan. Beraz, horrela jarrai dezagula, horrela jarrai dezala Debagoienak, lehen ere izan dira arazoak eta gainditu dira egokitzeko izan dugun gaitasun honekin, orain ere izugarrizko erronkak ditu mahai gainean, eta ziur gaude orain ere ondo
gaindituko ditugula. Eta beti bezala, gu ganbera bezala, hemen gaude, Debagoienan alboan baita ere. Mauri Arregi, Gipuzkoako Merkataritza Ganberako presidentea, eskertuta dago bisita. Eskerrak zuei, eta zer bat izan da.